Eta amaitzeko azterketarekin, laugarren ako, bigarren azterketako laugarren B ariketa. Hemen, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketa ditugu, beraz, izendatzaile komuna egin behar dugu. Izendatzaile komuna egiteko, deskomposatu behar ditugu izendatzaile guztiak MKT kalkulatzeko. Orduan, hartuko aparte, kiskarratuken bat, deskomposatuko dugu, x gehi bat, bider x ken bat. Bi x gehi bi, deskomposatuko dugu, bi bider x gehi bat. Eta x karratu ken bi x gehi bat, dala x ken bat, berbi. Beraz, MKT izango da. Bi bider x gehi bat, bider x ken bat, berbi. Hori ipiniko dugu izendatzaile guztietan. Orduan. Bi bider x gehi bat, bider x ken bat, berbi. Gehi, bi bider x gehi bat, bider x ken bat, berbi. Ken, bi bider x gehi bat, bider x ken bat, berbi. Eta orain, modifikatzen ditugu zenbakitzaileak, izendatzaileak modifikatu dugun era. Goiko bi x, zenbateaz bideratu behar dugu, behian egon denez, x gehi bat, x ken bat lehen, gehitu dugu beste bi bat eta x ken bat. Beraz, bider x ken bat. Bigarrenean, egon da bi bider x gehi bat, eta x ken bat berbi gehitu dugu, beraz, hiru bider x ken bat berbi. Eta amaitzeko, bigarrenean egon da x ken bat berbi, eta gehitu dugu bi bider x gehi bat, beraz, x bider bi bider x gehi bat. Eta orain, bakarri falta da, goiko eraegetak egin, zatiki baten ipini, eta amaitzen ariketa. Azten gara, zenbakitzaileetan agertzen direnak egiten. Bi x bider bi, lau x. Bai? Hemen. Lau x bider x, lau x berbi, eta lau x bider minus bat, ken lau x. Bigarrenean, hiru bider x ken bat berbi. Kontuz, lehenengo egiten da berbi, eta gero bider hiru. Gehi, hiru bider x karratu, ken bi x gehi bat, gero bider hiru dugu. Eta, ken, bi x bider x gehi bat. Ken denez, hemen, arnaz hartu eta astirago egin. Ze bestela, ala izango zarie, konfundidu eta pena bat izango zen. Horren, geratzen da. Lau x berbi, ken lau x, gehi hiru x berbi, ken 6x, gehi hiru, bi x bider x, ken bi x berbi, eta minus bi x bider bat, ken bi x. Zati, izendatzailetan gogoratu, ez ditugula ingo berreketak ez biderkaketak. Toain, azten gara zenbatzen, zenbat x kuadro dauz? Lau x kuadro, gehi hiru kuadro, zazpi ken bi, post, x-ak minus lau, ken 6 minus amar, ken bi, minus amabi. Eta zenbaki solteak gehi hiru. Zati, bi bider x gehi bat, bider x ken bat, berbi. Simplifikatu alda, zatiki hau, bost x berbi, ken amabi x gehi hiru barruan, agertzen bada x gehi bat bidertzen, edo x ken bat bidertzen, bai. Alduzu egin formulaz atara, hau da, x izango da, amabi plus minus, amabi berbi, ken lau bider bost bider hiru, zati bi bider bost, hemen hirurogei, hirurogeta lau, da amabi plus minus sortzi, zati amar, eta karo, hogei, zati amar, bi, eta lau, zati amar, bi bosten. Beraz, ez dira gertzen
ez ekizken bat, ez ekiz gehi bat. Beraz, ez dugu deskomposatuko, eta hemen amaitzen da ariketa. Vale? Posible izango zen ere, konprobatzea Ruffini bitartez, minus bateaz eta bateaz ez dela urteten ondarra zero. Vale?